Hasi nintzen txikitan, eskolan, zegoen eskolaz kanpoko ekintzen artean, zegoen euskara. Gero institutuan ere bai, hartu nuen ikasgaia, ez? 16 urteekin egin nuen trinko bat, Aekan, eta horrekin ja hasi nintzen euskaraz hitz egiten, gutxi gora bera bai. Iruñan bukatuta gero joan nintzen Arte Ederrak ikastera Bilbora, egon nintzen Bilbo 3 urte, eta han ez nuen euskara asko hitz egiten. Egon nintzen han 3 urte, gero joan nintzen Txilera, eta Txilean adibidez euskara hitz egiten nuen, ze nire, bazegoen napar jende asko eta euskaldunak. Orduan, han hitz egiten nuen Bilbon baino gehiago. Egun batean, bidali zidaten e-mail bat, esaten Euskal Telebista bilatzen ari zela jendea telesaio baterako. Eta telesaio zen euskara ikasteko. Eta nik pentsatu nuen, ze forma polita euskara eta ezberdina ez, euskara ikasteko. Eta esan zidaten, barruan zaude. Eta joan nintzen, Ondarrura. Esperientzia oso polita, egun oso euskara, eta niretzat izan zen hori oso espeziala bai. Nire familia ez da euskalduna, nire betiko lagunak ere ez, baina ezagutzen dut jende asko euskalduna dela ez. Adibidez, ikastolako jendearekin saietzen naiz euskaraz hitz egiten, eta gero euskaltegiko jendearekin baita. Nahi baduzu eta Fallan hitz egin dezakezu euskaraz bai.